Egun on denoi. Oso pozik nago hemen topaketa berri honi ongi etorria emateagatik. Gure enpresen etorkizunerako eta beraz, euskal ekonomiarako oso garrantzitsua den gai bati buruz hitz egin dugu gaur. Konputazio kuantikoari buruz hain zuzen ere. Gaurko saioan, etorkizunera begiratzen jarriko gara. Konputazio kuantikoa datozen hamarkadetako aurrerapen teknologiko garrantzitsuenetako bat da, eta eraldaketa sakona ekarriko du hainbat arlotan. Bereziki, garrantzitsua izango da finantzen munduan, arriskuen kudeaketan, inbertsioen optimizazioan, merkatuen analisi aurreratuan edo iruzurraren zibermehatxuen aurkako babes sistemetan jauzi kuantitatiboa ekar dezakeelako. Baina finantzietatik areago, industriari, zibersegurtasunari edo enpresa prozesuen optimizazioari ere aukera berriak irekiko dizkio. Eta horrek zuzenean eragingo du gure enpresen lehiakortasunean eta gure eguneroko lanean. Horregatik, gaur hemen konputazio kuantikoak zer suposatzen duen, zer aukera irekitzen dituen, eta nola presta gaitezken aztertuko dugu, ikuspegi errealista eta praktiko batetik. Azkenik, gogoratu nahiko nuke, Eusko Jaurlaritzak eta finantza entitateek etekin ekonomia topaketen zikloekin elkarlanean gabiltzala azken partean. Topaketa hauen bidez, ekonomia eta finantza gaien hausnarketa sustatu eta harremanetarako bilgune bat sortzeko helburua bilatu nahi izan zen. Eta gaurkoan, elkarlanaren adibide, guztioi axola zaigun gai aberats hau aztertu nahi dugu. Nik denbora gehiago hartu gabe, Joseba Olagaray gure aurkezlearekin eta gure hizlariekin uzten zaituztet. Eskerrik asko. Mesedez. Hartu lekua, mesedez, bai. Maialen, Joseba. Eskerrik asko, Joaquin Zubiria, zure aurkezpenagatik, zure hitzengatik. Arrazoi, datozen urte hauetako erreboluzioa izango da. Eta gaur hortaz ariko gara. Egun on eta ongi etorri guztioi etekinen solasaldi egitasmo honetara. Gaur biltzen gaituen goiburuak teknologia kalera, lurrera ekartzea ekarriko du, konputazio kuantikoaz ariko gara, Joakinek aipatu bezala, eta galdera da konputazio kuantikoak zertan aldatuko duen gure bizitza. Ze aldatuko du. Erpin asko dituen galdera da, horiei guztiei erantzuna topatzen saiatuko gara gaur goizean. 10:30 arte ariko gara zuekin hemen, ordu terdi honetan, eta aletuko dugu gai zabal hau. Akaso galdera egokiagoa da, ez lagunduko digun, baizik eta noiz, nola eta zertan lagunduko digun, eta ia gu prest egongo ote garen konputazio kuantikoa ekarriko duen horretarako guztirako. Euskadi lurralde industriala da, badakizue denok, esportatzailea, teknologikoki garatua, ekoizpen aurreratuan lehiatzen dugu, energian, autogintzan, makina erremintan, eta ez dugu lehiatzen kopuruarekin, lehiatzen dugu sofistikazioarekin. Eta hain justu konputazio kuantikoa horretan datza. Gaur egun, konputazio tradizionalarentzat konplexuegiak diren arazoak konpontzeaz. Gainera ez gara zerotik hasten, Euskadi dagoeneko Europaren mapa kuantikoan dago, baditugu talentu zientifikoa, lehen mailako ikerketa zentroak eta azpiegitura bereziak hemen bertan, Donostian dagoen IBM Quantum System da horren adibidea. Kontua ez da teknologia iritsiko den edo ez, ze ja iritsi da. Kontua da, erabiltzaile pasiboak izango gara, edo balore industrial eta ekonomikoa sortuko duten eragile aktiboak izango gara. Gaur kontzeptu horiek guztiak lurrera ekarri nahi ditugu, denok ulertzeko moduan azaldu nahi dizkizuegu. Promesa edo agindu hutsalik gabe hitz egin nahi dugu konputazio kuantikoak enpresan, administrazioan, entitate finantzarioetan izan dezaken benetako inpaktuaz. Eta gaurko solasaldia gidatuko duen galdera oso sinplea edo zuzena behintzat. Non sortu dezake konputazio kuantikoak benetako abantaila gure herriarentzat? Galdera asko, oso orokorrak. Has gaitezen poliki-poliki aletzen, xehetzen, eta horretarako, hiru solaskideak aurkeztuko dizkizuet. Nire eskuinean Maialen Pinedo. Agirre. Barkatu? Agirre. Maialen Agirre, ederki hasi naiz, oso ondo. Maialen Agirre. Pinedo bigarrena da, eh? Eh? Pinedo bigarrena da, osea, ez zeunden txarto, baina... Oso ondo, Maialen Agirre Pinedo orduan, oso ondo. Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Saileko berrikuntzako zuzendaria. Hori bai, ez da. Vale. Zientziaren, teknologiaren eta berrikuntzaren arloetan sentsibilizazio eta dibulgazio jarduerak koordinatzen dituzu. Horrez gain, euskal zientzia, teknologia eta berrikuntza sistema mundura zabaltzera bideratutako jarduerez arduratzen zara. Ondoan dugu Aitor Bergara, EHU Quantum Centerreko zuzendaria eta fisika kuantikoan katedraduna. Euskadiko ingeniari eta zientzialari kuantikoen belaunaldi berria hezten ari den estrategien arkitektoa, esango dugu nolabait. Master eta doktoretza aitzindariak zuzentzen ditu Aitorrek. Egun on eta ongi etorri, Egun on. Aitor. Eta hemen nire ezkerretara, Joseba Laka, Tecnaliako zuzendari digitala. Ingeniari informatikoa EHUn eta 30 urtetik gorako esperientzia eraldaketa digitalera, adimen artifizialera edota industriaren zibersegurtasunera bideratutako proiektuak zuzentzen. Egun on, Joseba, Egun on. eta ongi etorri. Venga, has gaitezen, behar bada hasieratik, ez da, oinarrizkoa den horretatik, eta da, zer da konputazio kuantikoa? Jar dezagun testuinguru bat, ez da, ur handitan sartu baino lehen, goazen oinarri horiek eraikitzera. Ez da besterik ordenagailu azkarrago bat. Ordenagailu tradizional bat, baldin bada sagutxu bat, labirinto batetik, ez, atea eta irtera nola topatu, ez, saiatu nahian, ordenagailu kuantiko bat da, labirinto osoan zehar zabaltzen den laino bat, irteera hori berehala topatzeko. Hau da nire metafora, Aitor, ez dakit balio duen edo ez duen, fisikoak ez garen ontzat, aurkeztu iguzu zuk, azaldu iguzu gu, zuk mesedez, konputazio kuantikoa erreboluzio bat aipatu du Joakinek, horrela da, hola da, ez da horrela, zerk egiten du hain berezi, egun daukagunarekin alderatuta, Aitor. Erronka ez da makala, eh? Erronka ez da makala. Batez ere esango nuke, kuantikan oinarritzen den ordenagailu bat dala. Orduan, kuantika zer da? Kuantika da aspaldiko teoria bat. Aspaldiko teoria bat. Orain dela 100 urteko teoria bat. Batez ere garatu egin zana, ze gauza batzuk, ulertzen ez zirelako, ez? Elektroiak nola portatzen ziren ulertzen ez zirelako. Eta badago esperimentu bat, da guzti honen hasiera izan zana. Da Davisson eta Germeren esperimentua, laborategi batean, baina enpresa batean lan egiten zutenak, AT&T, telefoniako enpresa batean lan egiten zutenak, baina oinarrizko ikerkuntza egiten zutenak, ziren. Eta horiek egin zuten halako esperimentu bat, denbora badaukat, saiatuko naiz esperimentu hori azaltzen, nire ustez, oso adierazgarria izan daitekeelako. Esperimentu horretan ondorengoa zen, pantaila bat zegoen, pantaila horretan bi zirrikitu, bai? Bi zirrikitu, eta atzean beste pantaila bat. Eta egiten zana zen, lehenengo pantailaren gainean botatzen ziren gauzak, gauzak. Eta orduan, atzean zegoen beste pantailan hartzen zen, lehenengo pantaila horretan, bi zirrikitu zeukaten pantaila horretan hartzen zana. Bai, hori zen, esperimentua. Eta, claro, lehenengo botatzen badituzu halako, kanikak botatzen badituzu, lehenengo pantaila horretatik, ez bi zirrikitu horretakoan pantaila horretatik botatzen badituzu, bi kanika botatzen badituzu, bigarren pantailan ikusiko zenukena da, zirrikitu horretatik pasatzen ziren kanikak. Beraz, espero zenukena da, bi lerro horiek ikustea. Hori ezaguna zen, claro. Aldiz, uhinekin egiten baduzu esperimentua, hau da, lehenengo pantailaren gainean botatzen baduzu halako uhin bat, gertatzen dana da, bi zirrikitu horietatik pasatzen dela uhina, zirrikitu bakoitza bihurtzen da uhin baten, sorrera, eta orduan bi pantailen artean daukazu bi uhinak, zirrikitu bakoitzatik pasatzen den uhin bakarra, ez da, orduan bi uhinak dituzu, eta bi uhinak dituzunean, orduan gertatzen da bi uhinen arteko interferentzia dana gertatzen da. Zer esan nahi du interferentzia? Batura nolabait, ez? Orduan badaude leku batzuk non bi uhinak nolabait bateratu egiten direla, orduan efektu handia dala, eta beste leku batzuetan bata besteen kontra egiten dutela eta deuseztatu egiten direla. Orduan bateratu egiten diren, puntuetan efektu handiak dira, aldiz, bi uhinen arteko interferentzia negatiboa denean, orduan deuseztatu egiten direnean, orduan Geratzen dela, uhin efektua geratzen da nuloa, ez? Orduan, ze ikusten da bi uhinak erabiltzen dituzunean? Ikusten dana da halako difrakzioa, nolako marrak argitsuak, argiekin eginezko esperimentua, eta ilunak, argitsuak eta ilunak. Orduan, ez dira bi marra bakarrik ikusten, baizik eta marra asko ikusten dira interferentziaren ondorioz. Davisson eta Germerek egin zuten esperimentua elektroiekin. Orduan, claro, ze espero zuten? Espero zutena ikustea zen bi marra. Ze ikusi zuten? Ez zuten bi marra ikusi. Ikusi zuten irudia zen argiekin ateratzen zen uhin berdina. Irudi berdina. Horrek ze suposatzen zuen? Horrek erabat aldatu zuen guk genuen partikula txikien irudia. Ze esan nahi du? Partikulak ez direla kanikak bezalakoak, baizik eta portatzen zirela uhin bezala. Horrek ze esan nahi du? Uhina esaten ari gara nola bi zirrikitu horretatik pasatzen dela, bai? Elektroiak, beraz, bi zirrikitu horretatik pasatzen dira aldi berean. Claro, nola izan daiteke hori posiblea, elektroiak bi zirrikitu horretatik aldi berean pasatzea? Gure burmuinak ezin du hori ulertu. Gu ez gaude gai horren irudi intuitibo bat izateko. Ez gara gai. Zer burmuina ez dago garatuta gauza horiek ulertzeko, gure burmuina dago garatuta eguneroko gauzak ulertzeko. Zer dela eta burmuina garatuta egon behar da halako gauza partikula nola portatzen diren ulertzeko? Horretarako beste tresnak behar ditugu. Matematikak behar dugu. Matematikoki oso erraza da elektroia bi zirrikitu horretatik pasatzen dela adierazteko. Zirrikitu bat, gehi zirrikitu bi. Horri deitzen zaio gainezarmena. Benetan gertatzen den efektua dana, nahiz eta gure burmuina kostatzen zaion hori ulertzea. Gainezarmen elektroia bi zirrikitu horretatik pasatzen dala adierazten duena. Beraz, daukagu oso konputazio kuantikora oso erabilgarria den fenomeno bat. Gainezarmena deitzen dana. Elektroia dago, pasatzen da bi zirrikitu horietatik. Beraz, elektroia beste era batean esata bi egoera horretan egon ahal da aldi berean. Hori da nolabait konputazio kuantikoan erabiltzen den oinarria. Gauza bat, qubit deitzen dugunak, elektroi egoera bat izan da, atomoen egoera bat izan ahal dana, hainbat egoera diferentetan aldi berean egon ahal dala. Horrek bai, ikusten duzuen nolabait horrek abantailen bat eduki lezakela, ez? Ze ez gaude bakarrik egoera bat aldi berean aztertzen, ez baizik eta aldi berean hainbat egoera aztertu ahal dezakegula. Eta horrek ditu nolabait, hori da, nolabait esango nuke, hori da konputazio kuantikoan daukan abantaila. Hortaz gain, hori da nolabait, kuantikan egon den halako teoria. Hortaz gain, gauzak garatu egin dira, baina batez ere esango nuke, hogeigarren mendearen amaieran egon zen, bultzada oso oso importantea bat. Gai izan ginen gauza oso oso txikiak manipulatzen. Hainbat tresna teknologikoak garatu egin ziren. S T M-ak, ioiak atrapatzen dituen, tranpa optomagnetikoak. Eta hori izan da oinarria ingenieritza kuantikoa egin ahal izateko. Ze, claro, esaten ari garen oso txikiak diren gauzak, baina hori manipulatzea, individualki manipulatzea, da orain gutxira arte izan da como amets bat. Imposiblea zana. Ze oso txikia da, gure burmuina ezin du ulertu ze txikia den holako gauza horiek. Gauza da, gaur egun egin ziren aurrerapenak direla eta posiblea da hori manipulatzea. Manipulatzea eta horrekin jolastea. Egoera bat, partikula bat, hainbat egoeratan aldi berean egon ahal dana, manipulatzea eta guk nahi dugun bezalarekin Jolastea horrekin. Hori da konputazio kuantikoan gertatzen dana edo daukagun oinarria. Oraindik hasieran gaude, baina ja ikusten dugu hori posiblea dela. Eta zer esanik ez, horrek nolabait zabaltzen ditu hainbat eta hainbat aukera. Eta garapen horren nik esango nuke hasiera batean gaudela. Baina ez dakit, hori da nolabait esateko, ez dakit zarrero bezala. Oso ongi azaldua, oso adibide praktikoekin, kanikak, esperimentua, gainezarmena. Goazen, gaurko solasaldiaren helburua da pixka bat hau lurrera ekartzea, egunerokotasunera. Emaiguzu adibide praktiko bat, Aitor, egunerokotasunean zertan ikus dezakegu konputazio kuantikoa? Esaten ari garen bezala, gauza horiek garatzen ari gara. Ze hori nolabait merkatura, benetan merkatura eramatzeko, hainbat qubit gehiago erabili behar dira, baina ja hasten dira horiek nahiz eta txikia izan, ja badaukagu adibide txikiak eta hainbat enpresa daude hortxe sartuta, esate baterako, finantza munduetan, oraintxe enpresak hementxe finantza munduan direla eta orduan ikusi da nolabait, funtzioak optimizatzeko edo prozesuak optimizatzeko, bai, gai dala, lehen aipatu duzun adibidea bezala, ez? Optimizatu nahi duzu denbora, daukazu halako laberinto bat, eta ikusten duzu, zein den bide laburrena, sarreratik amaiera joateko. Aukera bat daukagu, bide guztiak individualki banaka aztertzea, hori posibilitate bat da. Beste posibilitatea da, ez aldi berean hainbat bide aztertzea. Bai? Horrek ematen du eraginkorragoa dala, ez? Orduan, leku edo bide efektiboena bilatu nahian bagaude, edo guk esaten dugun bezala, funtzio bat optimizatzeko prozesu bat izan daiteke, denbora bat izan daiteke, edo ekonomikoki bankuetan esate baterako, kartera bat badugu eta ikusi nahi dugu zein den arrisku txikiena eta etekin handiena duen kartera bat optimizatu nahi badugu, hainbat aldagai dituena, aktiboak izan daitezkenak, claro, hori klasikoki egitea imposiblea da. Ze badaukagu problemak, ordenagailu, nahiz eta super ordenagailu bat izan da, imposibleak direnak. Ze dauzkagun aldagaiak dira oso handiak. Ordenagailu kuantikoa hori erabiliz, dauzkagun aldagaiak murriztuak izan da, ze esaten ari garen bezala, oraindik probak eta probaketan, lehenengo proba kontzeptuetan, ari garelako, hori ikusi da, hori izan da horren aplikazioa. Nola ikusi dugu, nola, hortxe aldi horretan, hori lortu egin da, optimizazio prozesu horretan lortu egin dala, ez. Helduko diogu kontu honi zehatzago eta joango gara adibide praktiko gehiago ekartzen egunerokotasunean, finantzetan eta beste alor askotan. Maialen, asko hitz egiten da lasterketa kuantikoaren inguruan, ez? Europan eta munduan kokatuta, mapa kuantikoaren ze puntutan dago Euskadi? Ikuslea gara, protagonista gara, non kokatu dezakegu gure burua hor? Bueno, hemen erantzuna Aitorrena baino askoz ere errazagoa da. Zalantza hori protagonista gara, bai? Zergatik, Euskadik orain dela, ja nahikotxo urte, 10 urte edo, martxan jarri zuen IKUR estrategia deitzen dan, epe luzerako estrategia bat, 2030ari begira. Hor, Euskadik erabaki zuen, Eusko Jaurlaritzak erabaki zuen, Euskadirentzat estrategikoak ziren 4 arlo bultzatzea. Erabaki zalako, horixe, estrategikoa zirela. Horien artean, bueno, H P Z I dago, neutrionika dago, neurologia dago, baina bat izan zan teknologias kuantikas, bai? Teknologia kuantikoak bultzatzea erabaki zan. Beitu, orain dela 2017an ondino zan hitz egiten, bueno, ikerlariak eta bazeundeten, baina hitz egin hedabideetan, edo enpresetan, edo kalian, incluso, ez zan hitz egiten. Eusko Jaurlaritzak erabaki zuen momentu horretan, apostu egin behar zela teknologia kuantikoetan. Urteak pasa dira, eta 2023an, estrategia handi horretatik sortzen da spin-off edo antzeko bezala. Basque, gure Basque Quantum estrategia, bai? Eta Basque Quantum estrategia horretan, egiten dana da, guk daukagun ekosistema kuantiko sendo hau, bultzatu eta, gero eta indar gehiagorekin, bueno, begiratu eta zaindu. Ekosistema kuantiko horretan, bueno, hemen daukagu ordenagailua, baina ordenagailua ez da estrategia honen helburua. Ordenagailu hori izan da estrategia honen barruan daukagun beste baliabide bat. Bai, zen estrategia horretan daukagu formakuntza, akademia, daukagu ikerketa eta daukagu be bai berrikuntza, nola ikertzen ari zarien guzti hori nola bideratu gizartera, ekonomiara eta abar, bai? Eta ordenagailu horrek noski zalantza barik lagunduko gaitu. Eta horregatik dinot, Euskadi horren txikia izan da 2 milioi, 2,2 milioiko herrialde bat gara. Superfizian be bai ez gara handiak. Europan gara holako puntutxo bat, baina jendea guri begira ari da. Orduan, zalantza barik, Joseba, protagonista gara. Ze ona, protagonista eta jendea guri begira, hori da zerbait ondo egin den seinale, ez da, herri honetan. Ari gara. Joseba, Tecnaliatik industria errealarekin egiten duzue lan. Oraindik laborategi fase batean gaude edo badira dagoeneko euskal enpresak zuengana ate joka doazenak algoritmo kuantikoak probatzeko? Ea, hemen errealitate kuantiko batetan bizi gara, ezta? Alde batetik hau laborategian garatzen ari dana da, eta EHUrekin adibidez lankidetza ederra daukagu. Hori da azkenean gure papera, unibertsitatearekin lankidetza sustatzea, proiektuak eragitea, baina gero bilatzea ikerketa aplikazioko perspektibatik, gauzak zelan heltzen diren enpresetara, ez? Orduan, ate joka, nik ustez agian exagerazio bat izango litzake, ez? Ate joka baino esango nukena da, gauzela, elkarrizketa nahiko interesgarriak, sortzen eta halako lankidetza, espezifiko batzuetan sortzen ari gara halako lankidetza esparru batzuk, eta adibidez, Eusko Jaurlaritzako estrategia orain dela 10 urtekoa, izanik, geu be orain dela 10 urte, gutxi gora behera, hasi ginen pentsaten, teknologia kuantikoetan zeo zer egin behar genuela, aurre pauso bat eman behar genuela, ikusten genuelako, oro har Europan, baina arlo internazionalean kriston inbertsioak egiten ari ziren, eta, ikusten genuen, 10, 15 urtetara Euskadi prest egon behar zela, orduan gu aurre pauso bat eman behar gendun. Eta orduan hasi ginen, bi arlotatik, zibersegurtasunetik eta adimen artifizialetik, hasi ginen, gure buruan pentsaten zer egin behar gendun gu prest egoteko lehen, eta gero, gure, prestaketa hori, enpresari, transferitzeko nolabait, ezta? Eta azken 10 urtetako bidaia hau, nik, zintzoak izan behar dut, orain dela 10 urte, hau, oso, ez dakit, zaila ikusten nuen, oso, heldutasun, maila handia, falta zan, edo ikusten eban gauzak, TRL eskala erabiltzen dugu asko zentroetan, ez? Technology Readiness Level, hau da TRL-a batetik hamarrea, ez? Bueno, beatzea ja guztiz gauza, komertziala da, eta bata, ze bez, pizarra batetan dagoen idei bada, ez? Orduan ikusten genuena zan, gauza guzti hauek TRL bi hiruan zeudela eta merkatutik oso, oso urrun zeudela. Nik esango nuke gaur egunean, argi eta garbi, konputazio kuantikoa ez dau ekoizpenean, ez dau produkzioan, hau oraindik, aurreko fase batetan dago. Kontrako esaten dagoena, ez da horrela, baina oso gertu gaude, gero eta gertu hau. Eta ikusten ari garena da, noizbait, eta laster, nik uste zenbait sektoretan dauzen arazo batzuk, hibridazioarekin konpontzen hasiko direla. Ez, konputazio kuantiko, puruarekin edo, ze konputazio kuantikoa purua edo, oraindik, makinak, ez dauz prest, eta oraindik, zarata eta errore tasa eta halako gauzak medio, oraindik, urteak faltatzen dira horretarako, baina bai ikusten ari gara enpresa batzuekin egiten ari garen esperimentuetan, zenbait problemetarako eta hibridazioa erabiliz, posible dela bai konputazio klasikoa eta bai konputazio, kuantikoa nahastuz, posible dela, zenbait problemetan, zenbait emaitza nahiko interesgarriak lortzeko, bai. Bera, baditugu lehenengo ideiak, ez da, lehenengo, itzuli honetan, ez da, hibridazio horrekin ari dela, hainbat, enpresetan poliki-poliki sartzen, ez da, konputazio kuantikoa, mundua guri begira ere badagoela, eta duela 10 urtetik martxan den kontua dela, hau jaurlaritzarentzat. Goazen, horri heltzera, justuki, eta goazen abantaila konpetitiboez hitz egitera. Goazen ongizateaz hitz egitera Euskadin, ez da? Euskadi beti jakin izan du industrian erreferente izaten jarraitzeko, ez dela nahikoa beti berdin egiten jarraitzea. Badakigu leku desberdin batera iristeko bide desberdin bat egin behar dela. Modu inteligenteagoan, azkarragoan jardun behar dugula. Gaur, Basque Quantum estrategiaren zabalkundearekin galdera ez da teknologia nahikoa boteretsua den edo ez, baizik eta gure enpresak prest dauden. Benetako abantaila konpetitibo gisa erabiltzeko mundu mailan. Pixka bat aurreratu diguzue, ari zaretela urratsak ematen, Joseba, Iberdrolak adibidez, badauzka akordioak azpiegitura hori erabiltzeko. Bai. Ze puntu zehatzetan nabarituko du energiaren edo autogintzaren alorreko pyme batek, enpresa txiki batek, lehiakorragoa egiten duela konputazio kuantikoak? Pieza bat diseina, osea, pieza baten diseinua optimizatzeaz ari gara, edo ari gara, ekoizpen prozesu osoa goitik behera eraldatzeaz? Beno, gu beti esaten dugu, guretzat behintzat, sektore prioritarioak direla energetikoa, makina erreminta industria 4.0 deritzoguna, logistika arloa, finantza arloa, eta gero, farma arloa, ez da? Eta hor ikusten dugu, Euskadik badituela enpresa traktoreak eta badituela, hornitzaile eta kate nahiko luzeak eta hainbat enpresa txiki eta ertain horretan, ez? Orduan, ikusten duguna da, badaudela enpresa txiki ertain oso berritzaileak, Euskadin, prest daudenak arriskuak hartzeko eta arrisku horiek hartzen ari direnak gurekin. Aipatuko nuke adibidez logistika sektorean, Airhub Serikat, hauek, badaramagu urte batzuk, eurekin, nahiko proiektu interesgarriak egiten, Air Transit enpresa be bai. Eta hemen, erronka logistika da. Logistika adibidez, badirudi gure etxea heltzen denean pakete bat, badirudi hau guztiz konponduta dagoen arazo bat dala. Eta paketeak heltzen direla inongo arazo barik eta hori. Baina konputazio klasikorako, halako, banaketa sareen, problemak benetako problema potoloak, potoloak dire. Aitorrek esan dauen moduan, badau zenbait problema kombinatorio, aizu, 30 puntu badire, ordenagailu klasiko batek egin ahal dauela ez dakit zenbat denboratan. 40 badire, 40.000 puntu badire ezinezkoa da. Orduan horretarako adimen artifiziala urteak eta urteak, adimen artifizial klasikoak, badarama urteak eta urteak, garatzen, algoritmo genetikoak, metaheuristikak eta halako teknikak, optimizazio problemetan topatzeko zein dan, erantzun onena. Onena denbora batetan eta hainbat, parametro inguruan daudenik, ez? Zein da, adibidez, erabili duzun metafora, saguarena eta labirintoarena oso ona da. Zein da hemen promesa? Promesa da, nahastuz gaur eguneko, konputazio kuantikoko, tresnak eta plataformak gaur egunekoak hemen daude, etorkizunekoak hemen egongo dira. Nahastuz hori gero, metaheuristika eta, genetikoekin eta halako adimen artifizialeko teknika klasikoekin posible dela, hobekuntzak lortzea, adibidez, pakete baten banaketan. Edo, itsasontziak zelan mugitzen diren, portuz portu. Edo, zelan mugitzen dan, adibidez, dirua kajeroen artean. Hori be nahiko problema txuloa da. Orduan, banaketa problemak, adibidez, klasiko badira, eta, nik, a ber, orain esango dana da iritzia, warning, iritzi totala nirea da eta ziur aski guztiz errotuta nau. Hemendik 10 urtetara zer ikusiko dugu? Hemendik 10 urtetara ikusiko duguna da, zenbait enpresa traktore, euren, hornitzaile katean, zabalduko dituztela, medio batzuk, halako guztion problema direnak, adibidez gauzak zelan banatzen diren, eta hemen banaketa paketeak dire, banaketa zelan banatzen diren, zelan banatzen den energia, zelan banatzen diren, tresnak fabrika batetan, zelan banatzen diren hainbeste eta hainbeste gauza, nik uste enpresa traktoreek bai edukiko dutela efekto bat, zenbait enpresa txiki ertain berritzaileekin, horrelako, euskal abantailak sortzen. Eta euskal abantaila niretzat zer da, eta argi eta garbi esango dut, patenteak. Hemen egin behar duguna da, inbentoak sortu, patentatu, babestu, balio erantsia sortu, eta hortik, negozioak, suspertu eta hobetu. Ari gara lurrera ekartzen, ari gara praktikotasunera ekartzen, konputazio kuantikoa, paketen banaketan eta bestea beste. Baina aipatu diguzu, Donostian dagoen, ordenagailu kuantiko hau ez dela helburua, baina garbi dago, aktibo estrategiko bat dela, ez da, Europarentzat. Baina lurrera ekarrita berriz ere, ulergarritasunera ekarrita, nola bermatu dezakegu errekurtso hau ez dela bakarrik korporazio handientzat izango, eta euskal ehun industrial guztian eragingo duela. Existitzen da dagoeneko protokolo bat enpresek zuen atea jo dezaten, horretarako? Esan beharra dago superordenagailu kuantiko hau dala, baldintza hauetako edo kategoria honetako, bakarrik dauz hiru munduan, bai? Bat Estatu Batuetan, Bestea Japonen eta hirugarrena daukagu hemen, Donostin. Orduan, hortik abiatuta, guk ez dugu nahi teknologia hau bakarrik, zuk esan duzun bezala, korporazio handientzat edo industria handientzat edo industria traktoreentzat izatea. Berez, ari gara, orain arte enpresak ez dira ari gurean konputatzen, ordenagailuan konputatzen, eta ari garena batez be dira ikerlariak, zientzia erabiltzen ari da konputaziorako daukagun ia ahalbide guztia, ahalmen guztia, berez orain dago, orain gaude 70%-eko, baldin badaukagu 100 konputatzeko, 70% ja erabiltzen ari gara. Baina horiek erabiltzen ari dira batez ere zientzialariak, gure goi mailako ikerketa zentroak, gure ikerketa kooperatiboko zentroak, CICak deitzen direna, zentro teknologikoak, eta abar, eta unibertsitatea, por supuesto, eta abar, eta abar. Beraz, argi dago ez dala horietara zuzendutako teknologia bat. Protokoloari buruz, orain ari gara, gustatuko litzaiguke, hau ere nire iritzia, eta a ber betetzen dan, martxorako prest eukitea. Eta izango da protokolo bat non danontzat irekita egongo dan, enpresa guztientzat eta administrazio guztientzat irekita egongo da, baina zein izango da baldintza, bueno, zuk proiektu bat aurkeztu behar duzu, bai, ez da konputatzea konputatzearren. Proiektu horrek onura bat ekarri behar du Euskadirentzat eta gure ekosistemarentzat. Orduan, proiektu bat aurkeztu beharko dute, hori balidatuko da eta hortik aurrera, enpresek ere konputatu ahal izango dute. Kanpoko enpresentzat ere egongo da sarrera? Bai, baina baldintza zein izango da? Hemen Euskadin zeo zer apalankatzea. Ez dakit, pues, demagun, edo startup bat sortzea, edo gure hemengo predokak, postdokak, bere euren proiektu horretara gehitzea, bai, beti egon behar da holako kontraprestazio bat. Euskadirentzat onura ekarriko duten proiektuek atea zabalik izango dute, baina hori baldintza. Eta berdin dio tamaina, izan daiteke startup bat, BERC bat, bueno, ikerketa zentroak, unibertsitateak, eta abar, eta abar, zentro teknologikoak, orduan ez da handientzat, baizik eta guztientzat. Gainera Euskadi zer da? Euskadi gara pimeak, ez? Industria arloan, gero ikerketa arloan beste ekosistema mota bat daukagu. Baina ez gara industria handiak badauzkagu, eta horiek ere erakarri nahi ditugu, por supuesto, eta gainera onura da haientzat. Zuk aipatu duzu, Iberdrola, por supuesto, eta holako handi batzuk dauzkagu hemen Euskadin, eta nahi ditugu ere erakarri, eta seguruenik, zen, ja, ez da etorkizuna, ja da, gaur egungo kontua, beharko dute kuantika euren eguneroko, sistema eta prozesuak martxan jartzeko. Baina danontzat egongo da irekita, nola ez. Ba, egiazki interesgarria proiektu hau, noizko daukazu aurreikusita martxan jartzea hau, zein da asmoa? Bai. Esan dut eta espero dut betetzea martxorako. Oso egun gitxi falta dira. Horregatik galdetzen nizun. Baina, bueno, horretan ari gara, eta ez baldin bada, bueno, justo aste santua apirila, baina ja ari gara azkenengo pintzelak emoten, eta hori da gure helburua, zen, esan dugu dana lehen, Basque Quantum estrategiak dekoz hiru ardatz. Akademia hori ari da, zientzia ari da, eta falta zaiguna orain da enpresa. Ikertzen ari dan guzti hori berrikuntza sortzea, eta berrikuntza horrek izan behar du inpaktua bai ekonomian eta bai gizartean. Orduan, hori da faltatzen zaigun azken, erpin hori edo estrategiarena, eta horretan ari gara, jotake lanean, eta, bueno, bai, lortuko dugu, eta gainera enpresak zuk esan duzu ez dauzela ate joka, baina denak dabiz galdezka, danek nahi dute jakin, danek nahi dute, ez? Orduan, bueno, pues, badaukagu hor, jendea zain eta espektatibekin, bai. Adi adi jarraituko dugu eta itxoingo dugu. Ezin dugu kuantikaz hitz egin, bueno, kanpora edo lantegietara begiratu gabe, momentu gazi-gozoan gaude, hori errealitatea da. Abangoardiako zentroak irekitzen ditugun bitartean, gure betiko enpresa historiko asko egoera zailean daude, lan erregulazio espedientekin, hartzekodunen konkurtsoetan, eta ekoizpen zein esportazio beherakadekin. Bailara osoak daude hori pairatzen, eta bueno, azkeneko aste hauetan, hedabideetan eta etengabe ikusten dugu, ezta? Horri lotuta, galdera hau ez da estetika hutsa nolabait, biziraupen kontua da, ezta? Garai emankorretarako luxua da kuantika, edo gure industria tradizionala erreskatatu dezaken motorra izan daiteke. Hemen airean uzten dut galdera, heldu nahi dionarentzat. Jende egokia, ez dakit, ez galdera zaila da erantzuteko. Nik momentu honetan esango nuke hauxe dala, garatzen ari den, erronka bat, ez? Ni ez nago sartuta, momentu honetan zailtasunak dituen enpresetan, ez? Beraz, egia da honek ez ditu enpresa horiek, krisialdi horretatik aterako. Hori argi dago. Baina badao erronka bat hainbat enpresa sartzeko prozesu honetan, ez? Ze honek zabaltzen ditu hainbat ate zabaltzen ditu. Eta prozesu honetan esaten ari gara nolabait, claro, guk denok nahi dugu nolabait daukagun arazoak, guztiok daukagun arazoak, daukagun zerbait konpontzea, ez, arazo hori konpontzea. Hementxe gure aurrean daukagu da erronka bat, garatzen ari den erronka bat. Eta gainera, aukera bat daukagu, ez bakarrik akademia, baizik eta enpresa, erronka horretan parte hartzeko. Eta hori da momentu egokia, momentu egokia. Ze bestela, beranduegi izan daiteke. Joseba aipatu du, da momentua zer nahi dugu patenteak sortzea, prozesu berriak irekitzea, hori hortan parte hartu nahi dugu, zer esanik ez, bidea ez dago eginda. Bidea guztion artean egin behar dugu. Eta hau ez da bakarrik akademien munduan, akademian bai ikertzen ari gara honetan edo gobernuaren munduan, enpresen munduan ere parte hartu behar dute. Enpresa handiak zer esanik ez, haiek ere ja sartzen ari dira. Eta enpresa txikiak ere badakigu spin-offak eta startup sartzen ari direla, bide honetan. Bide hauxe guztion artean eraiki behar dugu. Batez ere gero, egongo direnean, krisialdi horretan egongo direneak, batez ere, ziur aski indartsuagoak izateko, hortik atera ahal izateko, ez? Joseba, zuzenki zuri egingo dizut galdera, ze zuk hau egunerokotasunean ikusten duzun kontu bada. Lan erregulazio baten erdian dagoen enpresa batentzat, edo merkatutik kanpo uzten duten kostu energetiko aurrei, altuei aurre egin ezin dien horientzat, nola azaltzen diozu enpresa txiki horri algoritmo kuantikoetan denbora inbertitzea, irtenbide badela, eta ez dela, ez dakit, distrakzio bat? Beitu, kontako dizut, behintzat nire ikuspuntutik, batzutan guk somatzen dugun errealitatea, nahiko kuriosoa dela. Esan nahi dut zentro teknologiko batetik, pribatua eta, bueno, publiko-pribatua azkenean estrategia publiko bat, gainean dekogulako, ezta? Baina, guri gertatzen jakuna da, askotan, enpresak etortzen direla ikerketa aplikatu egitera edo berrikuntza bilatzera justo krisialdian dauzenean. Zeatik, ikusten dutelako hori dela momentua, soluzio berriak topatzeko edo bide berriak, jorratzeko, ezta? Aldiz, ekonomia oso ondo doanean eta enpresak primeran doaztenean, askotan ez dira etortzen. Zeatik, ez dutelako ikusten berrikuntzarik beharrik. Estereotipo bat da, hau ez ezazu hartu, horrela danik lege bat moduan, Baina batzutan gertatzen da, ekonomia oso ondo doanean, badirudi ez dagoela beharrik, ez? Inbertsio arriskutsuak egiteko edo justo kontrakoa, ez? Bilatu dezagun zein dan, etekina, ez? Etekin onena edo margin onena saltzen ari garen honetan, eta benetan berrikuntzaren beharra etortzen da krisialdia sortzen denean. Orduan, gu batzutan bizi gara halako zoramen batzutan, zoramen batzutan, ez? Lan egiten dugu, krisialdia ikusten duten enpresekin, eta horiek ja ikusten dabe, nolabait, sartu behar direla beste ziklo batetan, ezta? Claro, ja, enpresa erregulazio batetan badago edo halako krisialdi sakon batetan, hori ez da gure papera, hori ja, jaurlaritzarena izango da, edo agenteena, eta ikusi zelan, birmoldatu leikeen sektore oso bat eta halakoak. Baina krisialdiak aurreikusten dituzten sektoreak eta enpresak, eta ez denek ez, enpresa txiki ertainak, ez dira zertan izan behar traktore handiak, askotan ikusten dutze halako, bueno, ikusten da bezelan etortzen dan, enbata edo holan, Ekaitza. ekaitza eta dana, eta esaten da, buf, hemen prestatu gaitezen. Eta niretzat gakoa dau balio erantzian. Beti pentsamentu izan behar da, datorren honetan, zein izango da nire balio erantzia hau pasatzen danean? Ez da? Hau gertatu da hainbat eta hainbat, olatuekin, ez? Digitalizazioa, adimen artifiziala aurretik beste batzuk eta halakoak, automatizazioa. Orduan, beitu, hone bienala izan da, ez, Barakaldon. Jo, bienalea jotea bada, pff, bueno, ni flipaten dut, ikusten dituan, asmakizunekin, makinekin, inbentoekin, eta zer somatzen da adibidez, 2026ko, zer somatu da, 2026ko bienalean? Azken 10, 15 urtetan garatu diren hainbat eta hainbat, teknologia digital gaur egunean badirela, betiko makina erramintak, saltzen duten balio erantzia. Hau da, lortu dabe, igerri dabe esatea, nik balio erantzi bat behar dut honetatik. Orduan, gauza ez da izango bakarrik erostea kanpotik datorren teknologia eta integratzea nire makinan, ze azkenean hori egiten badot, nire marjina gero eta gehiago joango da hornitzailera. Nik behar dudana da hornitzailean papertxo bat hartu eta hau nirea izango da, ez? Orduan, nik uste horretan, euskal enpresak nahiko, benetan, nik uste, oro har badagoela halako sentsibilitate bat balio erantzian. Zein izango da nire balio erantzia hemendik 5 hamar urtetara? Zelan berrasmatu behar dut nire papera? Agian, orain arte, ba nik, edalontziak ekoizten nituen, baina aizu, edalontziak hobeto ekoizteko adimen artifizial bat behar dut, ba agian adimen artifizial hori ez dut erosiko kanpoan. Sortuko barruan, norekin? Ba, euskal adimen artifizialean jaioa dan enpresa batekin, esperimentua egingo dut zentro teknologiko bategaz, eta etorkizunean, ba, nire edalontziak bai, hobeagoak izango dira, baina gainera negozio bat edukiko dut hemen balio erantzi bat lortu dudalako. Eta nik uste kuantikan, Aitorrek ondo esan duzu moduan, momentu horretan gaude, oso momentu gozoa da hau. Ondala urteak ia hasi ginen honetan, inbertsio bat eginez, eta hurrengoko 10, 15 urtetan auskalo, nik uste nahiko enpresa, euskal enpresak, edukiko dutela euren, zorro teknologikoan edo balio zorroan edo horretan, ba, edukiko dabe zeo zer, kuantikarekin zerikusia dekona, eta balio erantzi bat ematen dutzana, eta bueno, ba, nolabait, merkatuan posizio hobe batetan, legaten duena. Beraz, optimista naiz, baina esan duzu moduan, hemen bidea egin behar da eta irabazita zero. Hainbat, herrialde gaude honekan burrukan, kriston konpetentzia dago, eta, urtebetez lokartzen bagara, akabo fandango. Eta ez da bakarrik, hori jarraituz, ez da bakarrik, osea, enpresak bakarrik egongo direla edo bakarrik dauzela prozesu horretan egiteko. Badago oso importantea sare bat egitea. Gutxi gara, Bai. gutxi gora. Gutxi gara, herri txikia gara, eta orduan, baina baliabide interesanteak ditugu. Baliabide onak ditugu. Badago sare bat, badago instituzioak, badago hainbat zentro teknologikoak, akademiak, batez ere prozesu honetan sartuak garenak, eta guztion artean lortzen badugu sare hori estutzea eta elkarrean lan egitea, asko egin dezakegu. Bai, nik uste dute harreman, hemen Euskadin daukagun harremana publiko eta pribatuen artekoa itzela dela eta da oso garrantzitsua. Eta zuk esandakoaren arabera, egie da, atzera begiratzen baldin badugu orain dela 46 urte, lehenengo gobernu edo sortu zanean, I gehi gehi ben ez zan ezer inbertitzen, 0,0006. Gaur egun, bien artean, publiko eta pribatuen artean, 2000 milioitik gora inbertitzen dira I gehi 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 ben. Horrez esan nahi du, enpresak, zuk esan duzuna, ari direla, bueno, beti ja daukatela hori buruan, gogoan, aurrera begitzen ari dira, eta badakite oso garrantzitsua dela horretan inbertitzea. Eta orduan nik uste dut inbertsio hori eta instituzio publikoek ere horretan ere oso argi daukate eta inbertsioa gero eta altuago da. Berez, estatu mailatik gora gaude eta Europa mailan, bataz bestekoarekin gaude. Orduan, Euskadi txikia gara, baina oso argi daukagu zertan inbertitu behar dugun eta horrekin aurrera. Eta, kuantika bide bat da eta beste mila bide dauz begiratzeko aurrera eta esateko ni prest egon nahi dut eta hau egiteko hemen inbertitu behar dut. Eta hori lortzen ari gara, publiko eta pribatuaren artean, eta ikusten da. Joseba, utzi pixka gehiago sakontzen honen inguruan, ze interesgarri iruditzen zait behar bada kaleko jendeak edo hor, pantailaren beste aldetik jarraitzen gaituztenok jakin nahiko dutelako, ezta, Cuentekak lagundu dezake, altzairutegi bati, enpresa txiki bati, ez dakit, momentu batean hain lehiakorra, ez den momentu batean, ezta, berriro lan kostuak txikiagoak dauzkaten merkatuen aurrean bizirauten, lekua topatzen? Bai, azkenean, Erantzuna da bai. Zuzenean. Beitu, kuantikak, gainera konputazio kuantikoaz hitz egiten ari gara, gero badakogu zibersegurtasun kuantikoa, sensorika kuantikoa, hau da, kuantikoaren teknologia esparrua zabalagoa da. Baina, hemen, altzairutegi bat, adibidez, edonon munduan, guztiz optimizatuta edo optimizatuta egon beharko litzaken, fabrika bat da, ezta? Optimizatuta ez dagoena, arazo larriak ditu eta arazo larriak edukiko ditu, eta hainbat eta birfindegiak adibidez, ez? Petronorrez hitz egiten. Halako, entorno industrial konplexuak denbora guztian bilatzen dabe optimizazioa. Eta optimizazioa bilatzeko justu hor, konputazio kuantikoak, kriston promesak ematen ditu. Et promesak zirenak eta gaur egunean ja ikusten ari garena promesa benetan bete ahal direla. Kontuz, Ez dira betetzen oraindik, eh? Hori be argi berriro errepikatuko dut. Hainbat problema teoriko eta hainbat gauza hor dauzenak gaur egunean oraindik konputazio klasikoak abantaila dauka. Baina zergatik, oino, bai kuantika egia da, ba, esango nuke 126 urte daukala, ez? Hau, ba hori, Plancken konstantea eta agertu zenetik eta hori dana. Bai, baina eske konputazio klasikoa abantaila handia darama, sistema klasikoetan urteak daramagu, adimen artifiziala kriston eztanda eduki dago azkeneko 20 urtetan, beraz, normalean optimizazioa beti topatzen da gaur egunean, ekoizpenean benetan, adimen artifizial klasikotik. Baina gero eta enpresa gehiago ikusten ari dire frogetan, emaitzak benetan oso positiboak, oso optimistak direla. Orduan, zure gakoa, merkatuan, ba hori, ba, merkatu mantentzeko, Merkatuan mantentzeko, optimizazioa klabea gakoa bada eta teknologia berri honek eskaintzen badu optimizazio maila berri bat, noski, goazen hau frogatzea. Eta hau, adibidez, aipatuko dut beste kasu bat, Wurth enpresak, ondala hilabete batzuk amaitu dugu eurekin proiektu bat, eta lortu dugu prozesu hibrido bategaz, optimizazio bat, nolabait klasikoa gainditu dugu. Gainditu dugu emaitzan, kalitate hobeagoa da, baina emaitza lortzeko denbora oso txarra da. Txarra. Beraz hori ez doa ekoizpenera, ezinezkoa da. Baina ikusi dabe, eman dugun soluzioa hobeagoa da hibridazioarekin klasikoarekin baino. Beraz, zein da orain erronka? Denbora guzti horiek jaistea. Eta, bueno, badakizute zelan doan konputazioaren mundua, mundu digitala, bikoizten ia urtez urte gaitasunetan, abiaduretan, dentsitatetan, kostuak, bueno, batzutan jaisten dira, beste batzutan altza egiten dira, hori egia da. Baina, nik benetan, zintzo esango nizueke, behintzat zenbait alorretan, optimizazio problema hauen promesa guzti hau, gauzatzen joango dala. Eta hori, altzairutegi bat, edo logistika enpresa bat, edo finantza sektoreko enpresa bat, optimizazioa urrea da. Bueno, ari gara argi izpiak ikusten, ez da, bide bat ere bai ikusten, eta dagoeneko pausuak, modu errealean ematen ari zaretela ere ikusten, ez da. Gero bukaeran, jakin dezazuen galderentzat, txanda irekiko dugula eta mikroa luzatuko dizuegula, hortaz, gaur solasaldian zehar norbaitek zerbait, bitxikeriarik edo zalantzarik, badauka, apuntatu orain eta bukaeran, tartea izango duzue bakoitzak, nahi duzuena galdetu ahal izateko gure hiru solaskideei. Hitz egin dezagun pixka finantza merkatuei buruz, hemen bazaudete, hainbat ordezkari finantza merkatuetakoak eta, inbertsioei begira. Kuantikak lagunduko digu adibidez gure aurrezkiak hobeto kudeatzen, holaxe, zuzenean. Gai izango da guretzat arrisku gutxien eta etekin gehien duen bidea, segundo batean aurkitzeko? Gero Trump etorriko da eta dana pikutara bidaliko da. Beste gauza asko bezala, ez? Bai. Bueno, hemen, finantza merkatuko, vamos, seniorrak zauze, eta nik ez dizuet azalduko zelan, optimizatzen dan inbertsio zorro bat eta halako gauzak, hori inondik inora zeuek niri, mesedez. Baina Elena argazkia komentatzen, argazkia ateratzen komentatzen gendun, ez, zelan, zeuen artean batzuk ja hasi zarete, frogak egiten eta, esperimentuak egiten, eta zelan ez bakarrik, arlo digitalak ikusten dauen, buah, teknologia hau kristona da, ez, negozioak ikusten dau, badagoela potentziala eta potentzial benetan oso potoloa. Nik aipatu behar dut, lehena, Anarekin komentatzen eban, espero dut, arazorik ez sortzea, ze hemen, justo finantza enpresa hau ez dau logotipoen artean, baina jakin badakite etekin behintzat, sinatu dauela, guk urteak eta urteak daramagu B B V arekin. Ondala 7 urte hasi zan, erlazio bat izan zan, eta, orain proiektu berri bat, martxan jarri dugu, eta bueno, zein da adibidez B B V aren interesa honetan, eta hau publikoa da, hau gainera, emango dizuet B B V ako kontaktua, nahi baduzute, berarekin hitz egiteko, hemen top secret, fero patatero, bestela nuke aipatuko. Iruzurra. Iruzurra gaur egunean mundu finantzieroan, bueno, zeuek ni baino hobeto jakingo duzute ze, gaizkileak zelako metodo sofistikatuak erabiltzen dituzten, iruzurrerako, eta gaur eguneko esaten zidatena B B V an zan, iruzurra ez dala ikusi behar kate bat moduan, sarea moduan. Hau da, iruzur sareak sortzen dira Minututan eta momentutan aktiboak transferitzen dira toki batetik bestera, eta oso sare konplexuak dira, eta sare horiek detektatzea eta sare horien kontra egitea, behar ditu gaur egunean konputazio klasikoak emoten ez dituen gaitasun batzuk. Eta horretan fijatu ziren kuantikoan. Eta, bueno, badaramagu ja urte batzuk adibidez, horretan sakontzen eta horretan lan egiten, eta, bueno, emaitzak oso onak dira, bestela ez ginak, ja, 7. urtez eurekin lanean egongo. Eta hau ez da gainera euren zorrotik ordaintzen duten esperimentazioa da. Beraz, bueno, emaitzak onak izaten ari dire, eta, nor daki, agian, etorkizunean, finantza merkatuko, hobeto esan da, iruzurgileak zailtasun handiak edukiko dituztelako sareak sortzeko bat-batean. Ze azkenean egiten dena da, algoritmo kuantikoa edo sistema hibridoak egiten dauena da, beitu, bueltatzen naiz laberintora, ez? Iruzurra topatzeko, xagua ze egiten dau? Bilatzen dau, ea nun dagoen iruzurra, pareta jo, bidea bilatu, eta azkenean, pap, hemen dau, ez? Kuantikoarekin, metafora erabiliz, kontuz metafora da, laino trinko bat sortzen da, ez? Et laino hori kontrolatzen bada, momentuan topatzen ditu nun dagoen konexio guztiak. Orduan, egiten dena da, moldeatu, iruzur sare bat, eta nolabait bibrazio bat sortzen da, energia bat, eta jakin badakigu orduan nun dagoen iruzurra edo ze sare dan, iruzurgilea eta zein ez. Beraz, bai, badauze aplikazioak, baina errepikatuko hirugarrenez, beti esperimentalak eta oraindik, nolabait, hor gaude TRL 7-8 batetan, baina 9an oraindik ez, inondik inora. Argi geratu zaigu. Bistan da asko dakizuela, bakoitzak zuen alorrean, oso ongi hitz egiten duzuela, baina gaur badakizue solasaldiaren helburua dela pixkat ekartzea hau, lurrera, ez, gizarteak eta fisikariak ez garenak, eta pixkat, denok ulertzeko moduan hitz egitea hortaz, pixkat, txanda hau, bukatzeko, edo pixkat, bueno, ba, bai, talde hau edo atal hau bukatzeko, aukeratu beharko bazenute onura jakin bat euskal gizartearentzat, industria, osasuna, garraioa, non ikusiko dugu konputazio kuantikoaren benetako inpaktua? Zurekin hasita, Aitor. Tangentetik aterako naiz. Ah, gero ekarriko zaitut berriz, lasai. Ze, gogoratzen dut ontxe burua, eske burura etorri zait, aipu bat, Niels Bohren aipua. Eta, ez, da, esaten zuen, berak esaten zuen, zeo zer aurreikustea, predikzioak egitea oso zaila da. Batez ere etorkizunari buruz. Eta hori da, ez, nork aurre esango zuen egon den gorakada inteligentzia artifizialen orain dela gutxira arte. Eta izan da un tsunami Oso azkarra. bestiala, azkarra, deno barruan gaudena, ezinbestekoa dena bai enpresa sartu behar direla horretan, akademiak erabat aldatu egin du, guk egiten dugun ikerkuntza, ikerkuntzan, gauzak erabat aldatu egin dira inteligentzia artifiziala aplikatzean. Beraz, jakitea ze onura ekarriko duen oraintxe guztio garatzen, nik geratuko naiz bidean. Bidean nire ustez geratuko naiz. Oso importantea da erronka bat aurrean dugula, eta baldin eta lortzen badugu erronka horri aurre egiteko guztion artean sare bat, sare berri bat sortzen, hori bidea bera, bidearekin geratuko naiz. Euskal gizartearentzat, Maialen, zertan, ze alderdi konkretutan ikus dezakegu abantaila? Aitorrekin noa tangentera, baina, bueno, esango nuke, igual, zure lehengo ereduarekin, jarraituz, igual izango naiz laberintoko sagutxu hori, kuantika erabiliko dut eta esango nuke danak batera. Ez da neut, ez dago, nola esan, transport garraioan edo osasunean. Nik uste dut denetan ikertzen ari dala, ari direla eta ari garela, esparru guztietan, bultzatzen ari gara, denek daukate interesa, euren enpresa bakoitzak bere alorrean, nola erabili kuantika, eta bere arazo pertsonal, bueno, pertsonalak ez, industriakoak edo ikerketa arlokoak, konpontzen eta zuzentzen, eta orduan nik uste dut, ez dagoela esaterik, arlo baten edo besten. Nik uste dut, denak ari direla euren, konponbidea bilatzen, eta nik uste dut danetan, osea, inpaktua, gizartean itzela izango da, eta ekonomian, berez, be bai. Orduan, hori izango nuke nik, eta por supuesto bidean gaudela eta jarraitu behar dugula danok, lanean. Aipatuko dizut, gai bat, nire ustez, pixkat, oraintxe aipatu ez dana, aipatu ez duguna, baina bai Josebak aipatu du biofarma arloa, ez? Biofarma oraintxe hainbat, enpresa gaude, medikamentu berrien bila, ez? Hori klasikoki, hori ezin da egin. Hori klasikoki imposiblea da. Gaur egun posiblea da, instrumentuak baditugu. Hortxe, horretarako ze behar da? Behar da molekula bat, proteína batean lotu egiten dana eta zuk nahi duzun efektuak egiten duena. Batzutan, gaur egun inteligentzia artifiziala dala eta gai gara proteinaen egitura jakitea. Hori izan da itzelezko iraultza bat. Orain dela gutxi atera zen AlphaFold programa bat, eta horrek egiten duena da, ematen dizu, aurreikusten dizu zein den proteina batek duen egitura. Egitura oso arraro izaten da, ematen du korapilatsua dala, baina ezinbestekoa da halako oinarrizko egitura hori egitea. Eta hori da inteligentzia artifizialen bitartez lortu egin den aurrera pausu itzela. Nobel saria jaso zuten orain dela 3 urte, orain dela 4 urte atera, eta orain dela urte bat gero lortu zuten Nobel saria. Osea, izan da, erabat hankaz gora jarri du ikerkuntza hori. Zergatik? Ze ematen du baliabide bat, baliabide konputazionalak, farmako berriak lortzeko. Claro, horretarako behar duzu molekula bat, proteina egitura badaukazu, ea non jartzen den proteina hori. Hori problema kuantiko bat da. Berez, jatorriz problema kuantikoa da. Klasikoki hori egitea, hainbat horren zaila denez, hori imposiblea da. Daukagun ordenagailu klasiko batekin. Daukagun itxaropena eta hainbat ikerkuntza egiten da horren inguruan, da ordenagailu kuantikoak erabiltzea problema hori nolabait bide bat emateko. Eta hori lortu ezkero, horrek bai ja ez da bakarrik, optimizatu egingo dala, berez gaur egun egiten den prozesua ez, bide berri bat zabalduko duela. Eta hainbat talde daude gaur egun ikertzen arlo horretan, ez taldeak baizik eta enpresa bioteknologikoak ere badaudela hortxe, ez. Joseba, tangenteak pixkat bide bazterrean utzita, euskal gizartearen ze alor, ze sektore zehatzetan ikusiko dugu konputazio kuantikoaren Bai, nik, onura. Aipatuko nuke, erlazionatuta dago, Aitorregaz, baina aipatuko nuke material zientzia eta material ingenieritza. Hemen, gure industria adimendua, baita sektore bio eta osasungintzakoa eta energetikoa be bai, adibidez, hidrogenoren membranen kontutan eta halakotan, material zientzia funtsezkoa da euskal enpresaren balio erantzian, ez? Hainbat eta hainbat sektoretan, ez bakarrik sektore batetan. Beraz, nik uste material zientzian badekogula kriston aukera. Ze hor gaina ez da, nahasten da ez bakarrik konputazioa, be sentsorika kuantikoa be ikusten dugu oso potente datorren proposamen teknologikoa dala, eta honen material, a ber, hau, agian erratzen naz, espero dut ezetz, baina agian erratzen naz, baina nik uste material zientzian benetan, lortzen baditugu asmakizunak, patenteak, hau da, babestea eta negozioa ateratzea hortik, zenbait euskal enpresa kriston, abantailak eduki ahal dituztela hemendik, urte batzutara. Ze sektoretan? Industria adimendua, bio, energia, sektore tradizionalak. Eta gero, arlo finantzieran, noski, a ber, hemen, no, noiz, Koldok adibidez, zuten egon gara hor sprint, presentatzen, ikerkuntza proiektu bat eta, bueno, eta baina hau asmatuta dago, eta zeu esan ez, ez, hau ez dago asmatuta, ez. Sektore finantzieroa agian beste unibertso batetan bizi da, baina sektore finantzieroa benetan puntakoa zarete digitalizazioan betidanik, eta ziur aski be etekin ederra aterako diozula konputazio kuantikoari, bai, iruzur, detekzioan, bai, zorroaren kudeaketan, eta gaur egunean agian pentsatzen ez ditugun hainbat eta hainbat, asuntotan. Beraz, bai, nik uste aukera handia dagoela, baina baten batetan holan esan, bat, material zientzia esango nuke. Bistan da, transbertsala dela, ez da, eta gehiago edo gutxiago denean eragingo duela moduren batean o bestean, lehenago beranduago, goizeko 10:05. Ondo. Bueno, 25 minutu falta dira. Daukagu hemen, galdera sorta bat, 3 ordu hitz egiteko elkarrekin, baina saiatuko gara pixka bat, lotzen eta pixka bat, laburtzen hemen dauzkagun kontuak. Burujabetza teknologikoaz eta posizionamendu estrategikoaz hitz egin nahiko nuke zuekin. Esan daiteke egun teknologia dela taula geopolitiko berria. Eta taula horretan beste batzuen menpe egotea zure datuak prozesatzeko edo zure materiala diseinatzeko ahultasun garbi bada. Europa bere burujabetza digitalaren bila dabil eta Euskadik Basque Quantum estrategiarekin erabaki du ez izatea ikusle soila. Esan diguzue dagoeneko. Ez da nahikoa Donostian ordenagailu potente bat izatea, gure etorkizun teknologikoa propio erabakitzeaz ari gara. Gure teknologia propioa erabaki, sortu eta bideratzeaz. Maialen, Tamaina honetako inbertsioak IBM-rekin egin den bezala ez dira ohikoak, ze garrantzia dauka Euskadirentzat teknologiaren hub edo zentro neuralgiko hau hemen Donostian izateak. Bueno, garrantzia itzela. Lehen esan dudan bezala, protagonistak izaten ari gara Europan, ordenagailu hau oso leku gutxitan dago munduan, esan dugun bezala, eta horrek ze egiten du? Guri begiratzea, Europa eta mundua guri begiratzea, baina horrek zertan traduzitzen dan, ez? Adibidez, talentu mailan, gu gai izango gara, eta gai izaten ari gara gainera erakartzen, lehenengo, osea, punta-puntako talentua zen, hemen ikertu nahi dute. Osea, ikusten dute zer dagoen hor, zer ekosistema daukazuen hor, eta jendea etortzen ari da, hona ikertzera. Horrek azkenean be bai zer erakartzen du? Bueno, pues ere inbertsioak erakartzen ditu. Europako eta, bueno, beste mundu mailan, enpresek edo startup bat sortu behar baldin bada edo, berez hemen sortzen ari dira startup eta hemen instalatzen ari dira be bai ordenagailua eta ekosistema honen inguruan. Orduan, gauza batek bestea dakar. Gu izaten ari gara, guzti honekin iman bat bezala. Berez orain daukagu hor, ez dakit, bueno, seguraski entzun duzue, mila kuantika, hemen daukaguna Donostin, hori da mila baten, osea, paseo bat egiten, dauzkagu hor 7, zentru punta-puntakoak, kuantika arloan lan egiten ari direnak. Eta orduan hori, kanpotik ikusita esaten dute, nola da posible? Holako mila baten horrenbesteko, konzentrazioa kuantika inguruan horren mailako konzentrazioa egotea. Batez be, erakartzeko, baina zer egiten dugu be bai? Lortzen dugu gure hemengo talentua kanpora ez joatea. Guk hemen baldin badaukagu gure ordenagailua eta hemen konputatu ahal baldin badute, jendea zertan joango da kanpora. Eta hemen formakuntzan EHUn edo beste unibertsitatetan, formatzen ari direnak, gainera gero eta gehiago, formatzen ari gara, zentzu horretan, Basque Quantum estrategian ere bai, formakuntza itzela esaten ari da, 2-3 urte hauetan 700 pertsona baino gehiago pasatu dira Basquek egindako formakuntza saioetatik, pertsona guzti horiek zertan joan behar dira kanpora? Pues ez dira joan behar, hemen daukate beharrezko guztia. Orduan, alde batetik erakartzeko, eta bestaldetik gurea kanpora ez joateko. Gu daukagu hemen gurea konputatzeko eta ez dugu zertan behar, kanpora joatea edo kanpoko baliabideak, bilatzea. Zentzu horretan nik uste dut oso garrantzitsua dela hemen eukitea. Argi dago, ze, askotan aipatzen delako justuki, ez? Teknologia estatu batuarraren menpe gaudela hemen, ez da? Joseba eta Aitor, zuk gaina aipatu duzu, ez? Trump etorri eta egindako oro hankaz gora jartzen duela, ez da? Barkatu. Bai. Honen inguruan ere gehitu nahiko nuke, Bai, bota. bai, gauza bat da, ordenagailua, I B M-ko ordenagailua daukagula, baina mila kuantiko honetan ere sortzen ari dira eta, beste mikrochip, edo beste chip kuantiko batzuk, pues, silizio, bueno, beste kategoria batzuetakoak. Orduan, ez da bakarrik I B M-rekin daukagun, harremana eta ordenagailua, baizik eta hemen ere sortzen ari da holako txipak. Orduan, hori ere gaitasuna daukagu gure mila kuantiko honetan esandako, osea, kuantiko ekosistema hemen itzela da eta sortzen ari gara be bai gurea propioa diren beste material eta txip batzuk. Bueno, asko hitz egiten da, ordenagailu mota hauek gaur egungo segurtasun sarraila guztiak ireki ditzaketela. Finantza mundura eramanda, gure bankuko kontuak eta pasahitzak arriskuan daude gailu hauekin, edo teknologia hau izango da hain zuzen inork kopiatu ezin duen sarraila sortuko dena. Galdera interesgarria da, ze hemen gainera erakundeetako eta, finantza munduko jende asko dago. Joseba? Bueno, bakizute, ezaguna egingo zaitu, bueno, Shor algoritmoa ezagutzen duzute? Bueno, hau oso ezaguna da, jende guztiak ezagutzen dau. Hemen, oraindik bizirik dagoen matematikari bat, badirudi ondala ez dakit zenbat urtetako gauza da, baina Shorrekoa ondala gutxikoa da. Honek, sortu zuen algoritmo bat, azkenean algoritmo hau, eta sinpleki izango dut, noizbait lortzen badugu algoritmo hau, ordenagailu kuantiko batetan, fino ondo ibiltzea, akabo RSA klabeak, akabo kriptografia simetrikoa, akabo gaur egunean mundu modernoa mugitzen duen kriptografia osoa. Hau, bueno, ba, badau batzuk esate ben ondala 10 urte gaur egunean apurtuta egongo zela, batzuk, ondala 10 urte esate ben 40 urte faltatzen zirela, ez dakit oso ondo, baina ja ondala 10 urte berriro, 15 urte gutxi gora behera, ba, hasi zan mundu mailako mugimendu bat esateko, bueno, eta ze gertatzen da R S A-ko kriptografia simetriko guzti hauek pikutara doaztenean. Eta pikutara joango direla, hori ados, noiz hori da galdera. Eta orduan hasi ziren, bi bide, ez? Bide bat da, post-quantum kriptografia deitzen dana. Post-quantum kriptografia azkenean zer da? Ba, kriptografia klasikoa da, ordenagailu normaletan, mugikorretan eta funtzionatzen dauen kriptografia da. Garatu egin izan da azkeneko 10 urtetan, egon da halako konkurtso internazional bat, Estatu Batuak hartu da honen lidergoa, PQC-en, eta bueno, badaude dagoeneko ja algoritmo kriptografiko desberdinak, teorikoki, zorren eta beste motatako erasoak gainditzeko prest dauzenak. Ze gertatzen da PQC honegaz? Bueno, tresneri asko aldatu behar dela. Gure gizarte modernoa, badirudi, osea, gezurra dirudi, baina kriptografia simetriko honetan kriston inbertsioa egin dau, gure ordenagailu, gure mugikor guztia, gure tresna guztiak danak erabiltzen dute azkenean kriptografia simetrikoa ia danak. Eta hori aldatzea ez da egun batetik bestera egiten dena. Orduan, horrek beharko dau kriston mugimendua. Eta hor Estatu Batuarrak lidergoa daukate, Estatu Batuar gobernuak agindu egin dau ez dakit zenbat urtetara, sistema guztiak, behintzat Estatu Batutan, PQC deritzon sistema kriptografikoak erabili behar dituztela, eta aldaketa hori martxan dago. Gero, badekogu beste nodoa, ez? Quantum Key Distribution deitzen dena, QKD, hau zer da? Bueno, ahaztu dezagun, ahaztu gutxi gora bera PQC hau, eta erabili dezagun, fotonikaren zientzia, ez da hainbeste kuantika berez, fotonika gehiago da, erabili dezagun, fotonikaren zientzia, klabeak mugitzeko, erabiltzeko, propietate kuantikoak eta klabea mugitzeko inongo arriskurik barik. Ez dugu esplikatuko zertan datzan QKD, baina azkenean sinetsi egidazue QKD enlaze bitan, Alice eta Bob, hor, klabe bat banatzen bada, norbaitek klabea irakurtzen badau, klabea ja, osea, igertzen da eta klabea ez dau balio ezertarako bez. Beraz, QKD oso ziurra da. Zein da Q K D-ren arazoa? QKD berriro, zertan gauz, aldatu behar ditugu gure transmisio sistema guztiak. QKD, adibidez, Tecnalian, P Q C-n bagabiz, hortan hasi ginen, zibersegurtasunetik, eta hainbat eta hainbat, gauza egin ditugu ja P Q C-n, tramankulutan sartzen eta halakoak, eta QKD laborategi ere badaukagu. Orduan, zer lortu genduen adibidez, aurreko udan? Lortu genduen, Gasteizetik Bergarara edo halako zeo zer, transmisio klabe bat egitea, 60 kilometro, guretzat kristona dana, gaur egunean, sistema kuantik, Q K D-ko sistemak gutxi gora behera, maximo fibra on batetan 100 kilometro lortu leikez, baina 100 kilometro gora ezinezkoa da. Orduan, zer behar dire? Errepikagailuak. Orduan, badauz ekimenak, sare kuantikoak sortzeko. Hemen adibidez, Holandak hartu zuen, halako lidergo bat Europa mailan, eta guk adibidez, dekogun, QKD katxarroak, suitzarrak dira. Osea, guk ez ditugu sortu, ez? Sortu al dira Euskadin? Bai, norbait sortu nahi baditu, badakigu zelan, osea, hemen, ingenieria inbertsoa egiten da, eta patenteak, hori, errespetatuz, besti, Eta orduan, mundua hor dau, batzuk P Q C-a, bestea Q K D-a, Q K D-a adibidez txinatarrak apostu osoa egin dute, be lidergo mundiala txinatarra daukate Q K D-n, horregatik batzuk dio Estatu Batuarrak Q K D-ren kontra doaztela, orduan badago geopolitika be jokoan, zein izango da soluzioa, zorren algoritmoa martxan dagoenen eta hori da? Inork ez daki, inork ez daki, benetan inork ez daki, baina hemen Euskadi mailan eta Europa berez, Europa jokatzen ari da halako papel ambivalente bat, ez? P Q C-tik, jarraitzu ezagun be Q K D-tik, eta ikusi ezagun zein dan benetan, soluzio onena. Eta ziur aski, eta hemen nire iritzia doa berriro, hibridazioan egongo da. Osea, ez dakit dakizuten, baina adibidez, sistema kuantikoak oso onak dire, zenbaki aleatorioak sortzen. Benetako zenbaki aleatorioak sortzen dira ez ausazkoak edo ez, benetazko aleatorioak dira. Orduan, konbinatzen P Q C-a, aleatorioak, kripto tipo desberdin batzuk homomorfiko modukoa eta QKD, lortuko dugu berriro, halako, mamuak eta desagertaraztea, baina zer dago hor jokoan? Negozioa, negozio itzela. Pentsa ezazu, QKD sistemen, garatzaileak, integratzaileak, P Q C-ko garatzaileak, trasteak, aldatu beharko ditugu hainbat eta hainbat, chip, kriptografikoak hainbat makinetan, beraz, hurrengo urtetan, badator halako plan renove itzel bat, beti ikusten dugu hemen, plan renovea kotxetan adibidez, ez? Gasoil edo gasolinakoak elektrikora. Bueno, hemen zibersegurtasunen kriston renovea dator hurrengo urteetan, eta dana, Peter Shor izeneko matematiko batek egunen batetan presentatu zuelako halako algoritmo bat, eta jendeak esan zuelako, ai dios, akabo RSA. Aitor? Hori da, ematen du, hori, Shorren algoritmoa dala eta, printzipio ikusten baduzu, oso gauza nolabait,. Kontzeptualki sinplea dana, ez? Bai. Batez ere gaur egungo kriptografia oinarritzen da, zuk biderkatzen badituzu bi zenbaki primo, erraz egin daiteke, hor ordenagailua egiten diete, hor ateratzen da zenbaki handi bat, bai? Zenbaki primoak handiak badira, zenbaki handi bat. Jakitea zeintzuk diren zenbaki handi horren biderkatzaileak diren zenbaki primoak, ordenagailu klasiko batek ezin du egin. Ezin du. Problema sinplea da, eh? Baina ezin du egin. Zergatik egiten du, hasten dalako, a ber, hauxe eta hauxe, zenbakitzaileak dira? Ez, bueno, orduan, banaka hasten delako. Prozesua izan da interminablea, denbora normal batean, bueno, normala ez, behar dira urteak eta urteak, behar dira zenbaki primo horiek. Milaka urte. Orduan, eta honek, matematiko honek, orain dela 30 urte, bilatu zuen ordenagailu kuantiko horren pentsakera zegoenean ere, baina bakarrik kontzeptualki bezala, noizbait eduki ezkero, atera zuen halako algoritmo bat. Non bakarrik aplikagarrien ordenagailu kuantiko hipotetiko batean, garai horretan, gaur egun ordenagailu kuantiko horiek egon badaude. Ze gertatzen da? Qubit gehiago behar direla aplikatzeko. Daukagunean, eta izango ditugu, ze hori bai, karrera hori oso arin dijoa, Espero genuen, baino askoz arinago. Orduan, algoritmo bat kasu horretan da kasu estereotipo bat, non egon badago. Ordenagailu kuantikoa dagoenean, qubit gehiagorekin duenean, ja zuzenean jarri eta aterako ditu, ziztu batean. Hori da, eta hortan, beraz, ze egin? Itxoin? Ala ja gauzak, prest egon beharko gara. Ba, uste dut, ja hainbat enpresak eta zuetariko batzuk ere, bankuko enpresak, esate baterako, bankuetan, ja prestatzen ari dira. Eta ez bakarrik bankuko enpresa, aipatzen dugu, hainbat, inguruan ditugun enpresak ere, ze, historia da, bueno, erabili beharko dugu, Joseba aipatzen duen bezala, alternatiba diferentea dago, QKD horietako bat da, seinale kuantikoak erabili, fotoien bitartez, daukagun sarea erabiliz. Sarea da fibra optikoak, hori egin ahal da, bueno, badaukagu arazoak, orduan, baina saiatu behar gara hori ekiditzen, a ber, nola zer errepidea jarri, edo beste alternatiba daukagu, sateliteak agian, auskalo, badaude enpresa, Sener enpresa esate baterako badabil horren atzean. Ea, erronka itzela da, Seinale kuantikoak sateliten bitartez erabili seinaleak emateko. Printzipioz ematen du zientzia fikzio zientzia bat dala. Laser bitartez. Laser bitartez. Hori egiten ari da. Eta proiektu hori, claro, da, garatzen ari den proiektua da. Itzelezko erronka. Ni benetan, badaude inguruan ditugun enpresak ze proiektuetan sartzeko gai diren ikusita, da impresionante. Horrek ematen du ze maila dugun, ez? Ze historia ez da bat ere triviala, ez? Laser bat apuntatzea satelite bat dagoen tokian, behar duzun zehaztasuna da, bueno, baina hortan ari dira. Orduan, erronkak badaude, bidea oso importantea da, etekinak aterako ditugula ziur gaude, eta gu bagaude bide horrek egiten duguna, askoz hobe. Bai. Goizeko 10:20, azkeneko txanpan sartu gara, azken 10 minututan, zenbat, pasan nizuen gidoia eta zenbat galdera zeuden? 2000, ez da? Bai. Ez ditugu erdiak ere erantzun. Zuek ondo gustura zaudete? Esna guztiok oraindik edo, bai. Urratuko dut pixka gidoia, bai. Interesantea delako pixka bat zuen, feedbacka jasotzea, orduta gehiago daramakigu hemen hizketan, guztiok, bueno, zuek batez ere, eta ez dakit zuen artean galderarik piztu den, baduzuen, gurekin elkar banatu nahiko zenuketen zerbait, pixka bat, galderei txanda luzatuko diet, inork zerbait nahi die galdetu? Aitorri, Maialeni, Josebari, zuen txanda da. Hortxe lehenengo galdera, bai. Zein da zure izena? Kaixo, Mariana, Maria Mariana. naiz. Maria. Maria, Maria, bota zure galdera. Hemen hori, enpresa handiek hau dana aprobetxatzen dute, baina nere galdera da nola ETE batek, pyme batek, jakin dezake hemen aukera bat daukala. Ze enpresa handiek badauzkate baliabideak, departamentuak, hauetara bideratzeko, ez? Baina ETE batean, baliabideak oso murritzak dira. Orduan, nola jakin dezake jakin, Hemen aukera bat daukala. A ber, gu geu adibidez gehien, behintzat zenbakitan, gu gehien, ETErekin egiten dugu lan. Eta ETE guztiekin egiten dugu lan. Zein da gure dinamika normalean ETErekin? Ba, jardunaldiak antolatzen dira, antolatzen dire bisitak, Laborategiak irekitzen dira eta ikerlariekin hitz egiteko parada egoten da. Gaur hemen egotea be bai, ez? Ba, adierazi nun dauzen gauzak, desmitifikatu teknologiak batzutan, ze batzutan, claro, nolabaiteko interesa badaukazuz teknologia batetan, ba, niri esango diazu hau, edaontzi hau lebitateko gaitasuna dekola, eta ez soldatzen badut, behan gainera doa. Hor, beraz, desmitifikatzea be oso importantea da, eta jakitea noiz etorriko diren eta ze erritmoekin teknologiak. Hortik aurrera, ba, badauz instrumentoak, behintzat Euskadin, badauz instrumentoak, zentro teknologikoekin, esperimentuak egiteko. Eta ez, eteren, vamos a ver, nolabait, zorroa urratu barik. Hau da, zu badauz laguntzak, badauz moduak gauzak egiteko, zentroen, dinamika izaten da, zu, topatu modua ETEak, suizidio bat egin ez dezan gurekin lan egiten. Zaila izaten da, baina askotan, gauza ez da proiektu bat garatzea. Proiektua garatu orduko, bota diren ordu guztiak, ordu guzti horiek kristonak izaten dira, horiek ez dira agertzen inongo balantzean, ez dira agertzen inongo historietan, eta, bueno, behintzat nik uste zentro teknologikoak gu eta BRTako beste guztiak hor egotea importantea da teknologia honetarako, baina beste teknologia guztietarako be bai. Etorri, eta askotan esaten da moduan, test before invest. Osea, frogatu zazu zeo zer, inbertsio bat egin aurretik. Eta berriro aipatuko dut desmitifikazioarena, ez? Askotan, gauzak etortzen dira halako, halo batekin, eta gero pixkatxo bat holan egin ondoren, ba, ikusten da, adimen artifiziala adibidez, egon dan eztanda, zenbat urte daramagu, hemen, adimen artifiziala garatzen hainbat, eterentzat Euskadin, eta orain egon dan eztandarekin, ba, bueno, ba, eztanda oso ondo etorri da, baina desmitifikatzea izaten da ea ehuneko laurogeia. Bai, nik ere esango nuke lehen esan duguna, ez? Euskadi zer da? Euskadi batez ere da ETEak eta horiei esker ere egiten dugu aurrera. Handi batzuk bai dauzkagu, ere eskerrak, eta baina batez ere ETEekin. Badauz modu asko, Josebak esan duena bezala, pues, berarekin, eurekin harremanetan jartzeka, BRTA bidez, baina adibidez, bueno, holako formakuntza edo, bueno, solasaldiak ere balio dut, solasaldiek ere balio dute, Innobasque ere hor dago, eta gure ekosistematako da, hor formakuntza ematen da, hainbat, txarlak ematen dira, edozein zalantzak ere argitzeko ere hor dauz. Hor da, bueno, badauzkago mekanismoak, eta, bueno, apurka-apurka saiatzen ari gara gero eta zabaltzen, ez? Gero eta gehiago zabaltzen holako informazioa baina badauzkagu tresnak eta nik uste dut holako zalantzak edo inkietudeak dauzkazunean ere bai, Innobasqueren bidez esan dudan bezala ere hor, bueno, badaukagu hor puntu bat, horri lotzeko eta, bueno, pues informazio eske horra jotzeko. Eta, barkatu, bakarrik aipatu ekosistemaren ikuspuntua hiperimportantea da. Eta askotan betortzen dira ETEak eta esaten da, bai, aizu, eta hau zelan egin leke. Bueno, eske hau egin leke, baina komertzialki eta ezagutzen dugu enpresa. Beraz, gu importantea da ekosisteman jardutea, klasterretan ibiltzea, halako dinamiketan, zergatik, ba, ezagutzen dituzulako enpresak. Agian, ez dakit zertarako ezagutu dudan enpresa hau, baina egunen batetan, posible bada, harremanak sortuko ditugu. Besterik? Bai, bueno, guk Larraioz Group gara eta gure kasuan egite ditugu, fabrikatzen ditugu Basque Automationen, gure enpresaren bitartez, bueno, ba, makinak, adibidez, ba, packaging makinek egiten duten, ba, prozesu guztia guk egiten dugu ordenadoria, guk hardwarea egiten dugu. Orduan, zertarako behar dugu zuen laguntza? Gure kasuan, makina sortzen dutenek gure bezeroek eskatzen digute, ba, buru hori, burmuin horrek izatea kapazitate gehiago. Orduan, gure lana zer da? Ba, orain hori ekoiztu eta jarri, ba, mikrotxipak lehen esan duzutenak, baina G P U-ak. Bai. Ba, kuantikak lagunduko digu guztioi, CPU bat izaten eta ez GPU. GPU da kriston energia behar du. Bai. Eta ikusten baduzue ordenadore bat GPU batekin, ba horrek behar du, ba, bateria, bueno, dena handia. Eta guk behar dugu, ba, gure kasuan, euskal enpresa txikia, gu gara 24 langile, baina 12 milioi euro fakturatzen ditugu, eta benetan gaude, esan duzuen guztian, bueno, Eusko Jaurlaritzarekin, gaude lanean Hazitekaren bidez, baina ez genuen eskatzen gure enpresak benetan, osea, nahi du lagundu eta dirutan ere ahal badu, ba, ez gizarteko diru hartu baldin eta lagundu digu, Gure eguneroko lanean, nola bezeroek eskatzen diguten egiten dugun, ba, aldatzeko. Adibidez, Hazitekak lagundu digu, ba, Gantt badaukazu, egin behar duzu hau, inteligentzia artifizialan jarri behar gara, baina kuantika hor egon, eta orduan hori, ez dakit beste okero lagungarri izan ahal duzuen hori, ba, CPU batera berritu eta ez GPU batera, nun grafika eta badagoen, baina kuantiko algoritmoek lagunduko diguten, ba, berriro, burmuin hori txikitzen, materiala hobetu ahal da, gero makina horiek egin ahal dira konpetitiboagoak eta jasangarriagoak, eta horrekin, ba, gure kasuan Bulk Automationen Larraioz Groupen, ba, eskertzen dizugu ekosistema guzti hau. Eta, bueno, ekonomistak eta jasangarritasun gauzak egin ditugu, Euskal Herriko Unibertsitatean analista SG ere egin dugu masterra, eta gaude benetan ekosistema guztian, eta gaur gaude hemen Indeusen gaudelako, eta beraiek esan ziguten, ba, zegoela, ba, elkarrizketa, solasaldi hau, eta benetan oso oso interesgarria, eta hori, ni ez dakit norbaiti lagundu dion, baina hori, CPU, GPU batera, ba, GPU hori, ba, ez jartzea, eta horrekin, ba, makina hori, ba, ez bakarrikan arindu, baizik eta ere talentua erakarri, makina batek errezago badauka ere funtzionamendua, ba, talentua erakarriko dugu, Euskal Herriko makinak, izango dira, ba, geroz eta konpetitiboagoak mundu mailan, eta hori kristona da. Ze ez da pakaina bakarrikan janaria, dordoiluak, hainbat gauza egiten dira, eta horren inguruz, ba, bueno, ba, ia denon artean esan duzuen sarearekin lortzen dugun, eta gurekin behintzat kontatu. Eskerrik asko. Ba, zuri eskerrik asko, zure esperientzia konpartitzeagatik gustatzen zaigu, ez? Pixka bat lurrera ekartzea, enpresa, ba, txiki, bueno, 24 langileko enpresa baten, esperientzia konpartitzea. Azken galdera bati tarte egin nahiko nuke, ze 10:27 minutu. Ea tarte duguna esker, azkeneko bati, bai, zuk. Zein da zure izena? Bai, Xabier. Egun on, Xabier. Bai, zeharkaka ikutu dituzute hemen eta galdera batzuk, erantzunez sektore batzuk, ez? Nun, etorkizunari begira, nun izangoan eraginkorrago Hurbildu pixka mikrofonoa, mesedez, Xabier. Bai, kuantikoa eta abar. Bueno, garbi dago historian zehar, salto teknologikoak defensako munduan egin direla. Garbi, internet nun sortu zan eta abar, ez? Badirudi hemen, defensa gaia sektore bezala aipatzea pixka tabua dela. Baina galdera da, salto teknologikoak ematen ari badira eta ematen ari dira sektore horretan, defensa sektorean, guk ez daukagu, erantzun beharrik, sektore hortan ditugun aukerak baliabide edo erronkari? 2 minutu ditugu bukatzeko, ea galdera azkar xamar erantzun dezakezuen. Ea, defentsa sektorea orain bogan dagoen sektorea da, eta ea, Eibarren zenbat armategi eduki izan ditugu, ez da, kristonak, bale? Orduan, eta oraindik badauz, armategiak eta halako enpresak, Euskal Herrian argi eta garbi. Gertatzen dena da, ba, sektore sentsiblea dela, ez? Ba, beti, halako zeo ze emoten dau, ez, hor sartzea, ez? Ni behintzat, eta orain nitaz hitz egingo dut, ni nire baitan, nire zentroan. Ba, gauzak letalak edo letalidadea erakusten dutenean fuera, hor, ez dut jakin gure, baina hori nire politika da, bere garaian objektora izan nintzen, beraz, pentsa. Baina teknologia dualen, puntua oso puntu fuertea da, oso fuertea da teknologia kuantikoetan. Adibidez, sentsore kuantikoak, gu orain egiten ari garen proiektu bat, europear proiektu bat, gure, helburua da osasungintzarako magnetometro portable bat egitea sentsore kuantikoekin, kriston proiektua da. Proiektuan gure bazkide potenteenetarikoa Airbus da. Eta nik badakit, jakin dakit oso ondo Airbus zertarako dagoen proiektuan. Airbus badeko arlo militarra eta eurek proiektuan garatu nahi dutena, bueno, ba, erabilera duala edukiko du. Hemen ze pasatzen da, eta orain zentro teknologikoaren ikuspegitik hitz egingo dut, Bueno, ba, etorriko balitz, enpresa potente bat gugana. Lehen aipatu duzu Sener, Sener adibidez, teknologia dualetan jaioa da. Etorriko balitz enpresa bat, eta esan, aizu, ba, nahi dugu, sentsorikaz hitz egingo dut, eskualde. Ba, sentsore bat, honetarako, honetarako eta honetarako. Ba, noski, guk baietz egin behar dugu. Ze gu, azkenean, enpresarako bizi gara, eta enpresak eskatzen bada, eta, legala bada egitea egiten ari garena, eta euskal enpresa bada bereziki, ba, egingo genuke. Ze gertatzen da? Eskaera falta. Nik behintzat somatzen dut eskaera falta. Harreman oso estua daukagu IMEC zentroarekin, IMEC kristona da, ASML ez dakit ezagutzen duzuten, baina hortik irtetzen da ASML ere bai. IMEC bada monstro bat Belgikan, kriston zentro teknologiko brutala da, mikroelektronikan eta halakotan, eta on dala gitxi etorri zan zuzendari teknologikoa hitz egitea gurekin, Derion egon zan, batzarra egin gendun, eta jo, erakutsi zizkigun gauza batzuk, flipanteak ziren. Zergatik, teknologia dualako atzean dauzelako kriston dirutza sartzen. 10:30 dira, zoritxarrez hemen utzi behar dugu. Bistan da, mamia baduela honek, interesa piztuen duela zuen artean, eta oraindik beste ordu terdi ere egiteko gai izango ginatekeela zalantzarik gabe. Hala ere, eskerrik asko hiruoi, hain ondo eta euskaraz hitz egiteagatik. Gaurko solasaldia euskara hutsez egin baitugu, eta hori ere gaur gainera, korrika eguna dela hemen Donostian, ez da? Dagoeneko badabil hemen, Donostiako kaleetan zehar, korrika, hortaz, badu balio simboliko berezi bat ere, gaur jardunaldi hau osorik euskaraz egiteak. Zerbait ikusi badugu, eta honekin ja bukatuko dugu, konputazio kuantikoa ez dela urruneko promesa, gure normaltasuna berdefinituko duen motorra baizik, apostu estrategikoa da. Euskadik badu desberdintzen duen abantaila bat, herri txikia garela, Maialenek aipatu du, baina ondo koordinatu eta gainera mundua guri begira daukagula. Industria, zentro teknologikoak, unibertsitateak eta administrazioa jakin dute elkarrekin lan egiten beste trantsizio teknologiko batzuetan ere, eta kuantikoa izan daiteke hurrengoa. Eskerrik asko, Aitor, eskerrik asko Maialen, eskerrik asko Joseba, plazera izan da zuekin solasaldi hau izatea, gogoratu, Etekin ekimenaren bigarren saioa ekainean izango dela, ekainaren 17an, eta gai, bero bati helduko diogula, herritarrentzat, askorentzat lehenengo kezka dena, etxebizitzaren krisiaz ariko gara. Gasteizen izango gara, Europa jauregian, hortaz guztiok, gonbidatuak zaudete. Txalo bat eskatu nahi dut hiru solaskideentzat, txalo handi bat, eta mila esker guztioi, egun ona izan dezazuela. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko.